Jon Barrenetxea berriz ere gurekin, zorionak indezunare, ja, denboraldia irabazten hasi Zumaian eta irabazten bukatu Valentziagan. Pena, bakarrik Eibarreko kamiseta eman dizutela eta ez Atletikekoa, ez? Bueno, eskerrik asko, ba, bai, ez dago modu berik temporada bukatzeko eta oso pozik. Zer muz joan da, lasterketa bizia izan da, eta fiskatarra izan da, iesaldi batekin urtu bezu egiteztea. Bai, banekien justo tramo horretan aukera asko genituela batez ere beste batzukin joan da, eta oso ondo konpondu gara, eta azkenean bentajakin hasi gara izua egoten. Hasieran asko gorde dut izua egoten, banekielako atxetik norbaitek aurrera egingo zula, eta izuako azkenengo metrotan bera aguantau beharko nahuela, eta bueno, eta hori indot, eta ondo atera da. Hauta gaina guzia izan dara, atakera jodez urrunetik. Bai, azkenean buruz buru eskaratzaileago direnekin hor izuan jokatzea azkenean arriskutsagoa zen, eta banekien ba hori, ba, benta jartun da, ba, irabazteko aukera gehiago nituela. Azte bete berri ere, gadera bera inbar dizut, baina eske Valentziak ja profesionalen ateak irekitze ditu. Urren gorten zer? Ba, bai, ja badaukat dana eginda iaia eta... Eta, bueno, espero kategoriara harin adaptatzea eta pozik. Zorionak behinetan, eskerrik asko denboraldi honetan hainbeste izbrutatu izan adek itxurekin. Vale, eskerrik asko zuei bideo hauek grabatxagatik eta segizuen lanak inetan, bebai. Eskerrik asko.